Kaixo Gabon, ni Andoni naiz, Aztarnak kolektiboko kidea, eta gaude hemen Arrigorriagan beste mural bat egiten. Daramatzagu ja urte batzuk Arrigorriagako udalarekin mural batzuk egiten, eta oinko hontan gaude egiten mural bat eguzkiloren inguruan hitz egiten, ez? Mural hau Inigoren ideia bat izan zen, tunel hau Arrigorriagako sarrera bat da, eta eguzkiloreak beti izan dira euskal kulturan ikur bat etxeen babesa ingurukoa, ez? Eta pentsatu dugu hemen eguzkiloreak jartzea zen egitea ikur bat gure herria babesten ari ginela, ez? Laugarren murala da urte honetan Arrigorriagako udalarekin. Hemen daramatzagu ja 10 egun. Mural bakoitzak denboraldi bat izan du, Lanbarketan 13 egun, Teodosia parkean bebai egin dugun murala bebai beste 4 egun, Kuboko peatonalean bebai beste 8 egun. Daramatzagu 2 hilabete jarraian hemen Arrigorriaga margosten. Uste dut gaur bukatuko dugula eta laizzer izango dugula eskura Arrigorriagako biztanle guztiak honetaz disfrutatzeko.